Lartzaleiko hilarriek badute beren historioa, aspaldi hasia dena. 15 urte inguru nituelarik eta gure eskolako liburutegian kuzu harin izala iseka, beste zerbaiten seka. Liburu haunde baten gainera erori bezala nintzen, eta zertzen liburu hura, Kola, La Tombe Basque. Harritu nintzen, ideki nuen eta soratu gelditu nintzen. Hene 15 urteekin nik uste urte hartako zoramena ukan nuen, hura ikustearekin. Eta herri pasatu nituen eta hilarriak eta joan nintzen gure herrira, Eialarrera joan nintzen. Eta Eialarren ikusi nuen, Martin de Condesena, 1548koa. Enun sekula ikusia hilarriua gure hilarrietan. Gure hilarrietan baziren hiru kurutzea handi, 19. mendekoak gorriak, garazin egiten diren bezalakoak, 19. mendekoak bizik edarak eta handiak, hiru baziren, eta ono laugarren bat burdinazko zen. Demoraetan 19. mendekoak ziren, 19. mende erdikoak ziren. Jende anitz sortzen zen, jende anitz hiltzen zen. Lau hiloia egintien familian. Eta baina hori ez nuen ikusi. Eta sekatu nuen, zoko guztietan, eta ez nuen deusik aurkitu, eta pena hundia nuen, pentsatzen nuen, galdua zela. Naiz eta Kola delako horrek, ikusia zuen 1900 onduan. Eta 14ko gerla aintzin ikusia zuen, eta marrazkitua. Beraz, ordutik galdu zela, pentsatu nuen. Eta hola, pasatu ziren, 10 urte pasatu zen, eta hantik 10 urteren buruan, berriz joan nintzen, eta han irakurtzen hasi nintzen, eta gure etxeko hilen izenak, eta memento batez, pasatu nintzen, kurutzen Giberek alderat, eta han bideska bazen, belardia zen, eta apala eta baziren eta hitzak, eta hek ezin irakurtuz, hurbildu nintzen, eta zangoa treukatu zitzautan. Zer da, herri bat hor? Belarra enpian, 16. mendeko gure hilarria. Harritu nintzen, harritu. Han ikusia zuen, han uzia zuen, beraz hola gertatu zen. Eta hori lehen aita da bat bezala izan zen, eta gero hortik landa, 19. Gertatu zen 19. Hirutan oia, 19. Bereziki, eta pentsatu nuen behar zela, gisa bat edo, jakin behar ginukeela, zenbat gelditzen zen, holako hilarri eta gure hilarrietan, zeren hilarren berian anitz xeatiek izan ziren, eta auzuko herrietan ere guti ikusten dituen. Eta orduan, inkesta bat eginen nuela, niaundako ikusteko ze gelditzen zen, Kolak ikusi zutuenetaik. Ernebita, horrek erran ditu, 50 urte lehenako. 50 urte hortaz, hoitan, ze gertatu zen. Eta abitu nintzen, eta herri guziak korritu nituen. Kola besapian. Eta banakin xuxena, zenbat harri zen, zeren Kola gauza biziki ederra egin zuen, harri ederrenak marraztu zituen. Eta erraiten zuen beti, hilarri horietan, bada 35 badira, edo badira 100, edo badira 18, eta hori biziki jakingarri izan da enetako. Zeren horren gainean finkatu dut ene inkesta guzia zenbat gelditzen zen Kolaren demoratik junat, 50 urte horietan. Eta ikusi nuen sekulako sarraskiak izan zirela. Adibidez herri batean, amikuzeko herri bat, 48 hilarri bazirela erraiten zuen eta Kolak. Eta joan nintzala ikustera, 49an, bat. Eta harritu nintzen, beste guziak zarrin ziren, galdu ziren hausi zituzten ez dakit. Hantik landa joan nintzen segidan beste herritipi batetarat, famatua dena, eta zena, eta Kolak erraiten du, herri guazela, zinez herri bat, biziki aberatsa, izanik ere tipia, eta hilarriak han bazituen, eta marrazkituak, ederrenak, eta beste gutzi zituen, joan nintzen harat ere. Heltzean, ikusten dut hilarrietako murgua berritua dela, parpinez egina. Seila burdinazkoa,
pentsatu dut hemen gauzak gute ikusiko duk. Joan sartu nintzen mana, harri bat bera etzen. Denak kenduak ziren. Eta hor nindago lalaik, etxea baita onduan, bazen maztenio bat, lehioak iteki zituena, nortzen arrotzura, hilarrietan, eta erranea arrazuna hemen hilarri zaharrak baziren. Jauna baziren hilarriak. Eta nun zein dira. Berrikitan eta herriko gizonek ereman dituzte, eta halako bide hortan sarri dituzte, eta boi ari dira harri hausten. Beha egoniz, entzuten dituen mailuak pim-pam, bide. Harri hausten ari ziren orain, herri hartan. Eniz joan urrunago, okazta gertuan ninduen. Eta pena handi batekin joan izan, zeren, hilarrioa hila da, osoki hila zen. Eta hola, huri izan da gehiena nahi bauzu, eta larriena huri izan da. Gero, horre berreita, hirutan oira emaiten gitu, gera matza, eta hirutan oia hastian, edo berreita emeetzia mira behatzen, eta berreita emeetzia bukatzean, eta joan izan, eta superfetain ikustera. Zeren hilarriak merain kondu dira, herriaren kondu dira. Eta galde ginen, jauna, otoi igorrazu paper bat, mera gauza bezeri, gauza hori gure ondaria dela, eta behar ginukila behiratu, eta hola, arrazoin duzu, eta ide jauna duzu, eta iratziko dut. Joan izan, ez zuen pitzik egin, ez zuen deusik ez zuen egin. Eta hola, pentsaketa egonik, luzaz egonik, egin nuen, hiaurek behar duk zeaiten. Hiaurek behar du zerbait egin. Ordean, pentsatu nuen ordean, bilketa bat egitea. Bildu behar zirela, ez zela ne horre, ez zela hortaz okupatuko, ez zutela ne holako asolarik hilarri horien dako, bat bazela, banakien, eta hori zen, Arrangoitzeko markesa. Arrangoitzeko markesa niona lehen txot hasia zen harri biltzen. Eta bildu zituen eta Arrangoitzera, baina horiekin orduan mera baitzen. Herriko hilerrik egin zituen. Eta erreglamendu xorrotxaekin, arauak bat zituen, ez zuten zarnai egiten al. Eta bakotxak badaki guai ikusten ditu hilarri nola diren eta bizi gerrazen. Ez dugu sekula elgar, ez dira sekula junutatu, ara gertatu da. Alta banekin hura biltzen zera, nola zen. Betire, abietu nintzen, eta merak ikusten dituen, halako herrien begiztatu dituen, botaiak, zeikintegira botaiak, edo zoko azutan eta kenduak, toma berriak eginak, beraz, debaldetan zirela. Utziak ziren nahi bozu. Bakarrik utziak hartu, eta mera ikusten duen. Harri horiek, itxura guzien arabera, utziak dira. Beraz, herriarenak dira. Herria da jabe. Eta orduan, nik aldeit nazot, hor nahi nutuzke, bildun bat nahi nuke egin, akot bari mazera, nik, zuk emanik, harnezazke, zenbait. Ne hor ez da asolatzen, zoin nahi duzu hartu. Hor xeri, hau, eta hori, hiru ino, lau, bost, eta ere manezazke. Elmazkitzu, ez dauzu ne hau deusik erranen, untsa jendia hortazuai ez du batea asolarik, eta guk ere herrien zer nahi duzu egin ezagun. Ez dugu jose, atarbenik eta ez dugu, eta eramaita mani emaituzu hobe. Hori izan zen, mera guzien eta errana. Zerbait gutxi goiti behiti hori izan zen. Beraz, baimena eta banuen, eta betik aldeikten nuen halare, Eta, hola, joan izan, eta ordean, hartzan dituen hemen bizpairu gizon, kamioneta bat, joaiten ginen, sartu kamionetan, ekarri. Hola. Eta zartzen ginen, hantxe oian tipi bat baitugu etxein onduan, han metatu egin dituen, eta hori izan zen, 2 urtez izan ginen harri horien biltzen. Eta hola bildu ginuen ehun bat harri. Ehun bat hilarri bazen, eta horotara, eta hor ziren. Gero, zer egin? Zeren